Zein da egunean zehar gehien esaten zuen hitza? Irakaslea naizenez, gehienetan zatet, aber, isilik, aber, adi, horiek, bi horiek. Normal. Janari gustokona? Salmoia. Pelikula bat? Infiltrados. Telesaia edo programa gustokona? Telesaien artean edo Lost edo Prison Break. Musika talde bat? Glaukoma. Abesti bat? Aberia. Doain bat edo akats bat? Doai bat, normalean asko saiatzen naizela errenditzen eta akatsen bat, ez dakit, igual pixka buru gogorra. Gehien gustatzaizun futbolaria? Txikitan ere idula karpintzan, eta guain ez daukat bat finkatuta. Maniaren badaukazu? Ez? Futbola ez den hoi bat? Frontoiak ilotutakoa, gehien bat pala nibiltzea. Zein superbotera aukerateko zenuke? Teletransportea. Zein da zure WhatsAppeko egoera? Disponible, uste. Zer bi gauz eramango zerituzke irla batean? Nola bizirauteko liburu bat, eta janaria, supongo. 2019-rako desio bat eskatu. Urte hona izan da ia, eta lehenengo eta behin amore bieta salbatzea.